bidea gara. Herriz herri eta auzoz auzo ehundaka gara ibilian gabiltzanak, elkar bizitzen, konponbide bidean. Bidea gara eta bidean gaude, kilometroz kilometro, gure urrats bakoitzaz argiztatuz etxerako bidea. Bide baten zailena da astea, herri gaztea, luze bidea, gelditzeko batera astirik gabe. Izan bidea. Oinez izan arte libre. Urtarrilaren 9an, arratsaldeko 5 herrietan, urtez urte Bilbo bete dugunok norbere herrian elkartuko gara, Aldarri beraren baitan. Aurrera urratsak ematen jarraitzeko prest. Urtarrilaren 9an, izan zaitez bidearen parte. Etxerako, elkar bizitzarako eta bakerako bidea.